Gmail bitartez bideo dei bat egiteko, Googleko gure kontu elektronikoan sartu behar gara. Halakorik ez badaukazu, bat sor dezakezu. Nola sortu Gmaileko posta kontu bat bideoan azaltzen dizkizugun pausoak jarraituz. Hori egin ostean, bideo dei berri bat egin dezakegu, edo gonbidatu gaituzten batera sar gaitezke. Ikus dezagun lehenik eta behin nola egin bideo dei berri bat. Ezkerreko zutabean, egin klik sortu bilera bat eta hasi zuzeneko bilera bat aukeretan. Lehen bilera abiarazi aurretik, baimena eman behar dugu mikrofonoa eta kamera erabiltzeko. Bideo deia hasi eta gero, nahi dugunean aktibatzeko eta desaktibatzeko aukera izango dugu. Hauxe da mikrofonoa eta hauxe kamera. Nahi ditugun pertsonak bilerara gonbidatzeko, beheko aldean eskuinean ageri den pertsonen ikonoan sakatuko dugu. Gehitu jendea botoian klik egin ondoren, beren helbide elektronikoa idatzi eta gonbidatu eta bidali mezua sakatuko dugu. Orain, azter dezagun nola jokatu bideo deia guk sortu ez badugu. Gonbidapen bat jaso badugu, irek egingo dugu. Eta bertan ageri den estekaren gainean klik egingo dugu. Kode bat badaukagu, sartu bilera batean sakatuko dugu, eta antolatzaileak emandako kodea idatziko dugu. Deiarekin bat egingo dugu, eskatu sartzeko botoia sakatuz. Bideo deia amaitu eta gero, esekitzeko botoia sakatuko dugu.